Arratsaldeon berriz ere pilotazaleok. Binakako txapelketa nagusiaren final handia eskainiko izuegu. Berasaluze bigarrena eta Jonan Derralbitxo alde batetik, Martinez de Irujo eta Jose Javier Zabaleta bestetik. Hauxe izango da gure gaurko eskaintza nagusia eta finaleko lau protagonistak berriz. Hauxe. Hogeita amabost urte profesionaletan eta lehenengo final handia jokatuko du Pablo Berasaluzek. Ardo onaren antzera urteekin hobera egindu berrizko artistak. Jonander Albizuk 22 urterekin jokatuko du lehenengo finala. Ataunek eman duen aurreneko pilotari profesionala da eta azken bi partidetan erakustaldiak eman ondoren iritsi da finalera. Irujok 2003an egin zuen debuta eta 16. Finala jokatuko du. 9 txapel ditu, 4 buruz buru, 3 bibitara, 2 lauterdian. Bilboko Bizkaia pilotalekuan ez du txapeli jantzi, Iberoko aurrelari geldigaitzak. Lasaia baino lasaiagoa da eta 22 urterekin lehenengo finala jokatuko du. Jose Javier Zabaleta izan da txapelketako ezustekorik handiena. Etxarrengo atzelari gaztea ikuskizun utza da atzeko kuadroetan. Alaxe da bai, ikuskizun utxa atzeko kuadroetan, baina Jonan Derralbitxu ere alaxe izan da. Final aurreko azken bi partidetan, ahal eta etorkizun handiko atzelariak biak eta aurrean berriz. Irujo, jada hiru txapel baditu Binaka, baina ia urte batzuk bai, bat ere txapelik gabe. Eta Berasaluze bigarrenak berriz, azken urte hauetan, eman du jokorik, erakutsi du jokorik handiena. Gora egin du, nik uste gainera fisikoki antzaldatu dela nabarmen eta horrek egarri dizkiola askoz ere emaitza hobeak, orain askoz ere pilotari osoagoa da defentsan eta beste maila bat ematen du orain. Eta profesionaletan debuta egin zuenetik 15 urte igarota gero, hemen da Bizkaia pilotalekuan 32 urtean lehen Bizkaiko lehen txapela litzatekeena eskuratzeko asmotan. Lehen ikusi duzue, Irujok partidaren aurretik konzentratuta egotea nahiago zuela, elkarrizketarik eskaini gabe, Albitxuk berriz lasai hitz egin digu, eta pilotalekura sartu direnean beste biak harrapatu ditugu, Pablo eta Jose Javier. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduzko gorputzaldiak erre dugu hain egun garrantzitsuen? Bueno, nahiko ondo, ni uste lo nahiko ondo egin dugula gabean, da, bueno, egia esan goizan, ba, bueno, beti egiten dudana, paseo bat emon dut, menditik, eta, bueno, gero, ba, amanean bazkaldu, eta, ba, frontoirut, ez, baina, bueno, dana ondo. Pilotari gazte bat azten denean pilotan jokatzen, beti nahi izaten du horrelako egunetan egon, presioa badago, baina, ohorea da, horrelako final bat jokatzea. Ba, egia esan, bueno, pilotari guztien ametza da, ez, final batean egotea. Eta bueno, ia san niretako oso egun handia da gaur hemen Bilbon jolastea, ba afizio karaizko afizio dago, nerekin asko bolkatu da eta bueno, ia san niretako gaur ba pelotatik bizi izan dudan egunik handiena da eta bueno, a ber beintzat ba bueno, ondo lasai ateratzen garen da bueno, gure jokoa egiten dugun, ez? Egun handia eta partida ere handia izan daiteke. Nik uste oso final politia dela. Bai, bueno, badakigu oso arerio gorra ditugula, ez? Bai, joan da, bai, Zabaleta oso momentu unean dauz. Baina, bueno, guk nik uste dute, bai, Jonander, eta ni, haber, lasai urtetzen garen, gure jokoa ondo egiten dugun, eta, bueno, behintzat, ba, bueno, bai, irabazi, bai, galdu, ba, bueno, jente honek, ba, nik uste merezi duna partia hondi bat da, eta, bueno, haber, ba, laurek partia hondi bat egiten dugun, ez? Pablo, zuerte izan. Eskerrik asko. Kaixo, arratsaldeon. Bidaia lasai egin aldugu. Bai, poliki ez, etorri gara, denborakin, eta nahiko poliki ez bidean. Ze egun handia gaur pilotari gazteontzat. Bai ez, egun garrantzitsua ez, aberreo zemuzatea zen garen frontoira, eta partido hona, eta ber txapela lortzen dugu. Zer da, gozatzeko egun bat, edo sufritzeko, edo biak, edo zer da? Bueno, lehenengo sufritu egin behar duzu, ez, partidoan eta partido baino lehen sufritu egin behar duzu, eta gero irabazten baduzu, ba asko gozatu ez. Beno, ba, asko gozatu eta partida onona eskaini, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Ba, partida bere alaxe hasiko da. Epaileak jada errebote ingurura etorri dira. Eta laster dei egingo diete lau pilotariei. Kantxa erdira joan eta handik pilotazaleak
agurtu ditzaten, eta aurrez, ea bi botileroak harrapatzeko modurik dugun, lehen Roberto García Ariño harrapatu dugu, intendente lanetan bera aritzen da, baina gaur ez da botilero izango, Jose Angel Balantza Gorostiza izango da asegartzakoen botilero, eta Jokin Etxaniz aspekoena. Hemen txedut bai Jokin, Jokin, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, botilero lanean gaur ere, aholkua eman beharrik izango alda, edo hau badakite jakin beharreko dana. Bueno, beraile badakite, ez, zein behar duten, ez dakit. Pero tokatzen bada zerbait zuzentzea partiduan zehar, ba, bueno, ikusiko dugu, ez, baina, bueno, beraiek badakite, helburua izango da ba, batez ere aldanean agintzea, Jon Anderrez egotea eroso, eta, bueno, hori lortzen badute, ba, gauza importante izango da. Astean zehar egindako elkarrizkata batean esan zigun Zabaletak, bai, badaukat asmoa edo nahia pilota ondo jarri eta pilota atzetik aurrera jotzeko, eta pentsatu nuen, ba, hauek badakit noren aholkuak diren. bueno, hortan ibili gea bi aste hontan, batez ere ondo, ze hemen nahiko, bueno, nahiko ez, desente ibiltzen da, altzatu itzen da pelotia, eta orduan ez da erreza, ondo jartzea. Orduan helburua hori da, ez? Pixka ba ber ondo jartzen dan eta ikusi da Jose ondo jartzen danean errez ateratzen saiola, ez? Eskutik. Orduan ba bueno, helburua ba hori da pixka. Eskerrik asko Jokin segi ondo. Vale, esker. Eta ea Gorostizak ere zer esaten dugun. Goros. Arratsaldeon. Hola, arratsaldeon. Bueno, que empiecen bien. Una de las claves suele ser empezar bien los partidos y no es fácil. El ambiente que tenemos, una final, la posibilidad de entrar en la historia de la pelota. No, bueno, sé que es difícil, pero bueno, ellos lo han merecido, han llegado los cuatro. Bueno, Irujo está un poco más acostumbrado igual que los días de Garce al tema de finales. Pero por eso también Pablo de la Salce pues tiene que hacer igual el último esfuerzo del puerto ya, porque bueno, ya es más veteranillo que sus compañeros y contrarios y bueno, pues una oportunidad muy bonita para él, ¿no? ¿Se puede decidir el partido en los cuadros de atrás o empezar a decidirse por lo menos? ¿Cómo? ¿Se puede empezar a decidir la final en los cuadros de atrás? Sí, hombre, ahí siempre antes de venir tienes unas directrices marcadas que, bueno, piensas cómo pueden jugar unos y otros. La pareja de azul, Irujo, Zabaleta, pues son dos pelotaris potentes que quizás sí que puedan los dos ir contra uno, contra el Bisu, ¿no? Pero bueno, es una cosa que puede ser así, pero bueno, ahí está Pablo de la Salce con su remate fino que puede sorprender, y Albisu pues nos dejó buen rato sabor en Pamplona, que aguantó muy bien las embestidas de Zabaleta y luego terminó dominándole en el Labrid. Bueno, pues estamos para ver el partido también. Nada, que haya suerte y que juguéis un buen partido. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko. Badoaz. Lau pilotariak epaileen gana, eurekin dira jada, sei pilotak saskira, hileran jarri eta handik kantxaren erdira. Eta Jon Ander Albizu Gorriz azte burrunda Urdinez Juan Martínez de Irujo eta Jose Javier Zabaleta Bizkaitar bat eta Gipuzkoar bat alde batetik, bi nafar bestetik. Auristik, Maiderren mezua, Aupa Naparrak, eurre, estadistikei arrazoia ematen jarraitzeko, ea ona ekartzen duzuen txapela. Baina mezurik gehienak nik uste, Pablo eta Albizuren aldekoak iritsi zaizkigula, normalagoa ere bada. Kasu honetan biak direlako finaletan oso berriak, sakea alde izango dute. Apustuak ez. Baina sakea alde izango dute gorriek. Ez apustuak ez eta nabarmen gainera genio na, uste genuen gehitxo joko zela,
baina 60 euni nik uste une honetan egin daitekeela. Gabriel Fernandezek aurrera, Pablo eta Jonander Valentziatik munduko kirolik ederrenaz gozatzeko prest. Andreu Tostek Sabaleiltik Aupa Irujo, Inigo Aranbarrik mezu hauxe bidali digu. Mexikotik, Mazunte herritik animoa Irujorentzako, ia urte bete pelota partidurik ikusi gabe egon eta gero. Eskuminak neure amari, Azpeitiko lagunei eta Zestoako Uztapide eta Koiote tabernetako lagunei. Aupa Irujo, Ariz Krespok, arratsaldeon. Ea gaur final parekatu eta polit bat ikusteko aukera dugun. Gustatuko litzaidake gaur Pablo irabaztea. Nik uste pilotak txapel bat zor diola, agur bat Lizarratik. Na, agur bero bana, munduko edozein bazterretatik begira zaudeten pilotazale guzti guzti hoi. Guk final kaskarrik ezin dugu ondu, baina hemen gertatzen dena ahalik eta egokien zuen ganatzeko ahal egin guzti guztiak egingo ditugu. Gogoratu iPad bi dotore bat irabazteko aukera hor duzuela, gure lehiaketan parte har dezakezue eta gure emankizuna amaitu aurretik egingo dugu zozketa. Eta mezua berriz, ba, bidal ditzakezue eitb.com bitartez edo Twitter bidez ere, bai, nahi baldin baduzue. Irantzu Urkiak, arratsaldeon, berriztik animoak Pablitori, ea txapela herrira ekartzen duen. Eta Ingeni Eroak bidalitako mezua, liburua galde batera utzi eta zuei esker final handi bat ikusteko irrikitan. Aupa Pablo eta Albitsu. Gero azterketa suspenditzen baduzu, ez da gila, gure erruz izan behintzat. Bueno, eta mezua galde batera utzi beharko ditugu, finala astera doa eta... Asira 2013ko binakako final handia. Pabloren gantxoa luze indartsu Jaso Juanek. Atzera Pablo. Zabaleta. Arrotu gabe, baina pilotak ala indartsua. Bikain eutxe dio Albitsu. Zelariak gozatzen hasi dira, bata eta bestea. Bai, bai, perata gozatzen da urruti jartzen. Zabaleta zortzitik. Zorkora Pablo. Ezter angulua jota pixet erdiratea eta Irujo bai urruti jartzen, baina erantzun ere. Erantzun ere oso ona. Seizter ditik eskuinez leku undirik gabe, baina ongi Zabaleta. Juan, lautik, indartsu. Azpitik Zabaleta. Albitsu, bostetik. Kontik sentien jo, erabat gozatu gabe, zortzi terdira alere. Haz, erantzun, erantzun. Bolea, Pablo. Gurutzatu egin da, berandu, oso berandu. Berandu eta gaizki. Berandu eta gaizki. Eraman Albitsu, Hiru joren aukera. Txapaganekoa, eta tanto. Bat eta utz. Eta Pablo azkimuturrekin jo eta min hartu du. Hiru jokorain barkatzeko esan dio Pablori. Eta Pablo gezterreztela gertatzen. Bueno, amet ziteko lehenengo, muko lehenengo tanto ikusi, bai, eh? Oso ona, oso ona ere. Xabier, eta hemen ditut Andoni Agirrezko, Gomez Korta eta Iker Galartza eta Espentsa ez dira ordezko etorri diren bi pilotaren ikuste abizen hori egin ala ematen dutela, baino ez dira ez aktoreak dira, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, partido polit bat ikusteko asmotan etorri zarete, lehen nabiziko tanto ikusitan ikuste izan daitekela. Bai, ala, Mateu. Ni behintzat Gipuzkorra bat bada eta haren alde nao.
urdu izamarri ikustet albizu beha, baina nik ustet denak favorito irujota zabaleta ematikela, baina baina partidu gorra ikusiko dela eta Pablo eta albizu bera aukerak izango ikuela, eh? Bai, partidu gorra izan daiteke, daiteke, baina ziur dakiguna da, atorren astetik aurrera parre derrak egingo ditugula irrekitaun programarekin, ari zarete antolatzen gauzak, zer moduz doa programa? Ai, ai, horretan egia, da, ez dakit hau baino gogorro ez zotean gure lana, baina bai, bai, gustoa, gustoa biltza eta nik uste bere ondorio izango ditula eta bai parra asko ingo ditula. Bai, han gertatzen da, hemen batek irabaziko dut eta beste batek galdu, handik uste duteno irabaziko dugula, dauden lekutik ateratzeko umorea bezalako gauzarik ez dagoelako. Ez noski, da gu hortan saiatzega, ja, esketxe mordoska batek grabatu dugu, beste astebete daukau, zera atorren iganden izango da lehenengo programa, eta bueno, hoi da gure asmoa, guk ondo pasatzea, lan haite duen bitartzen da etxean da honako hobeto pasatzea, ba, ze hoi baino hobeto, ez? Erki, bezkerrik asko, bikote, koromona. Egon, egon, oparitxo badaukau, Xabirren, zara. Ara, ara, ara. Norentzat esan du oparia? Xabirren txat, euskitzen txat, bai. Kamista bat ekarri dugu, guan, iar txamarra daola ikusi dugu eta ese ekarri dugu. Bai, bideti galtzen ez bada bintzat Xabirren txada, Erki beteko, hoi da, ikerrek izan bezala ese adata. Eskerrik asko, urren aten ontzat ekarri. Bai, bai, eskerrik asko, Galartza eta Agirre Gomezko Korta eta datorren astetik aurrera, irrikitaun ikusteko irrikitan izango gara. Bat eta huts! Eta albitzuri goiko txapara joan zaio ezkerka da onori. Ondo gozatutako pilota izan da, baina goiko txapara, bi eta huts. Txampaina lokaletik, Arratsaldeon, Xabier eta Josean, eta gainerako, gogeita bi eta amairu bukatuko da hiru joren alde. Goraintzia, Joseba Zendoia pilotari zailduari, Miami dago eta. Haupa taun, bidali digute beste zenbaitek. Eta euntzek txantreatik, nire aitaren bihotzak asko sufri ez dezan, Haupa Irujo. Bederatzitik, erarki erantzun dio zake horri, albitzu. Zabaleta, bostet erditik, eskuinka da, bizi-bizia. Txokora, eraman Pablo, Jose Javierrek, ez du gozatu. Bizi, indartzu pelotoi. Asko arrotu gabe, baina oso bizi biltzen dut abaleta zinez. Hau ere erabat gozatu gabea. Hau ere gozatu gabea. Ongi Irujo, luze. Txokora oso arro eta garbi. Txokora Pablo ere eraman joanek. Atzepilo eta jaso duen. Medituik era garri, baina aurretik. Beru esaldurik. Hor motzen jokatu ziok eta hor behar zaduze arriskutsu ere. Hor minik ez dio. Gozatu gabea eta kanpora. Zantonetan beste pare bat ere izan ditu. Gozatu gabeak, hau kanpora joan zaio. Bat eta bi! Hau xe izan da Irujok lehenbizi bere burua saldu eta ondoren eraman duen pilota arruntzaila. Zabaleta. Lehen da biziko txapelketa. Eta finalean gainera nagusitasunez sartu dira finalean lehen fase luzean 14 partida jokatu, haietako bat gainera beste aurrelari batekin, Irujo gabe 14-tik 11 irabazi. Final aurrekoetan ere lehen bi partida irabazi eta hirugarrenean 10. tantoarekin laster ziurtatu zuten finalerako txartela. Baina asko justuago iritsi arren aukera berberekin iritsi dira gaurko honetara Pablo eta Albitzu. Zerantzuna izan dio Juanek. Sake horri baina gaizki.
tinkakoek dio Pablo pilotaria izan ez balitz marrazkilaria izango zela. Eta lengoan Martinkakoek bidali zigun gaur Ariz Lasa Pello bere etxean bezala dabil eta grazia egin zigun horrela itzuli izanak. Eta gerora Martin ire baimenez buelta bat emantzi bat horri eta pentsatu diatenendik aurrera Pello Arantzazun bezala esatea Pello Zabalaren baimenez. Ea gaur zein ibiltzen den kantxan Pello Arantzazun bezala. Hortzi terditik Zabaleta Irujok doktore ireki du Zoragarri, jo Gauzaile, ba, asko arriskatuta, Gauzaile, ba, ikutxuta zehortzarrean pelotoi atzelarik eskatu ziok eta atzelarik ematezin asko zobea zela beak arrisko hondi gartu izkik eta tanto ikara arrisko tanto hendik, baina arrisko hondi izun hor erki egin du, baina ikutxuta baiziko, anibilin baita pelotoi lurren. Eta barruan izan da doi-doi baina garbi. Irujo oso indartsu erki moldatu da Pablo Zabaletaren eskuinka da indartsua Jaso Albitzu. Zabaleta bi atzelari gazteak nor baino nor gehiago. Erra erki eutxi dira Albitzu ere oso itxura hon hartzen diet atzelariei, bai, eta horren gaztek eta izateko ze sendotasun erakusten ari dira sendotasun handi erakusten ari dira, bai. Arro ataundarrak Azpiter ditik, fronti serdian jo eta bertara Zabaletak. Pilotaka da desberdina da batarena eta bestearena, baina biak dira. Abitza bere estiloan jotzaile handiak. Pablo Gatzera, Zabaletak, Jaso. Albitzuk, bederatzira. Gainien, iresin dakoa baina. Irujo, ezker sotamanoa, goleaz jarri da, bai, gozo. Bebetik Pablo oso ongi, zen erraza, hain behetik. Eta hor daik unkora, oso bizi, oso bizi, aurreko ezkerkadarekin. Oso ongi atera du bere lekutik Irujo eta gero Zabaleta pixka bat aurreratua izango zelakoan sotamanoa jo du oso bizi irten zaio eskutik, baina arrotu eta gurutzatu egin du eta gora alde egin dio. Eta Saskira, azken tantoa ere urdinen pilotarekin jokatu dute, baina Saskira doaz. Bieke baita bate bat Irujo kebne atzetorri hemen pixka eta asarre altzen beburukin esan digiztik gozatzen ez zaitak eskut behar bezala sartzen eta pelota beste pelota eta aukeratzea junditu. Bien bitartean zintzurra freskatzera datoz Albitzu eta Bera Saluze. Zazpiaz atzetik amazazpi pilota jo behar izan ditu Albitzuk. Bederatzi Zabaletak, beraz orain arte Zabaleta ari da nagusitzen. Gaur datu hori interesgarria iruditu zaigu, biak jotzaileak eta zeinek gehiago galdu eta hori estadistiketan, ohiko estadistiketan agertuko zaigu, baina zeinek gehiagotan agintzen duen erakusteko bide bat izan daiteke era iruditu zaigu. Eta Josean eta Iker gure lankideen bitartez hori ere eskainiko dizuegu. Oraingoz gehiagotan agintzen ari da Etxarrendar gaztea. Baina jakina, gero hor batzuek izan dira pilotakada batzuk, horietako batzuk izan dira aurrelariei erantzuteko iotakoak ere eta horretan abantaila dute urdinek Irujo jotzaile handiagoa, hau luzeagoa delako. Hortan, hori ez tek gain garbi, hemen bikote hontan hortan
desberdine dielago, era bat... Ze atzelarik agintzen duen baino gehiago, ze bikotek agintzen duen erakusteko, gehiago balio du horrek. Sakea, ikaragarrie, erantzune aparta. Erra zuen ba, iruko, baino gaizki jarridek. Erra zuen ba. Hankapausua, tobi aurreago. Etzen hori, galtzeko pilota, alperri galtzeko alegia. Galdu ez du egin joan, alferri galdu bai. Aprobetxatu gabe utzi. Hor ez dik asmoat dutzi, eta gero etxalizei behiatu zio giru jokan. Aurre aurretik, nik uste giru jokan ez dagoela, etxalizei behiatu garri. Ezea, gazte petela. Hori, mutikoak egiten dute, aitari behiratzen dute, baina giru jo. Tantoa jokatzen ari direla, botileroari behiratzen ikustea, xelebrea da. Hor gizti bizi luzea. Hori da, irujoren jokoa. Zaurrean jokatu behar duenean, Pablo luzean behartu. Otzean abidia da, berriztarra. Bolea, jaso Pablo. Otamanoa, eraman, etxarren derrak, eraman baino gehiago. Seian, jarri duia. Hor pelototan eskubizkarriek, eh? Ezkerra, zeo, zelde ba. Normalen behitzat ezkerrezkarri barreko pelota guen. Irujo indarrean. Gora, goiko txapara, bi joan zaizkio gora, biak ere txapara, baina horretarako sei joko ere mua mugatzeko jarritakoa da, txapa eta bi aldiz jarri du lanean ataundarrak. Bost eta bi, bi eta utxi irabazten hasi dira urdinak, bina azken irutantoak urdinentzat berriz ere. Hor txegutu, bete-betean jodu. Dirua oso oso nabarmen dago, lehen azgain urdinen alde, une honetan azpitik 30.000 eskatzen dute. Eta diru desiente dago itxuraz goitik, partida hola joan da normaltza jo behar zutu. Eraman Albitxu. Erotzi terditik, jaso. Hor asko laguntzen aiz aio luze luze gaina batzutan belek guti ateatzen. Hori atzelaria, zoko bai atzen. Bizi bai notan ere, berasa dute. Ez te jarri behar bezala. Aldi txuri ere kosta zaio, baina moldatu dira. Hor asko laguntzen zio. Bikoten berriz partiduko pixure zeak eraman behartik atzelarik, Albizuk, eta hor iruko gasko laguntzen zio, Zabaletai. Xokora Pablo, eta tanto! Jo, ibili ere, azkar, Zabaleta, eh? Pilota txapa gainean jarri du, baina ordurako bigarren botea egin, azuen pilotak epaileek ongi adierazi bezala. Hiru eta bost, Pablok egin duen lehen dabizikoa. Doktorea izan da. Pilota aldatu egin nahi dute. Gorriek, botileroaren, gorskizaren begira batean. Eta hasiera Frango Pellita, mandioten orgeia okari. Intereskarria.
atzelariak oso zentratuta ikusten ditut. Zabaletak bat galdu du, Albitsuk bi, baina gozatzen ari dira eta lan ona egiten ari dira. Bai, bai, holako mailako partidu baten final batean da, bi atzelari gaingazte izan da, heldutasun handi erakusten ari ditu. Da, pentsa, zen holako bi aste bizi behar izan dituzten, Gorra izateko, Gortzenaka... Gorra izateko, prensa egunero gainean, prensa bat ez gainean, atzko, baina pentsa, zuen garaitik zenbat ugaritu diren, Josean? Zuen garaiko, zuen garaiarekin alderatuta bateko bosti igual, Bai, asko, eta ni urrun neon ere... Ieska, ibiltzen nintzen? Ieska, ibiltzen nintzen aste hortan. Nunda Josean eta ez mendian da? Eta prensa eta geho pelota zaleko bai, beti gainean daik ez gaitu nahi eta denak dena pelota eta finalen zein behar eta auta zehata eguraldiari buruz ditzei nahi, dena gainean da beste konturik ez da, iberri ez pixkeat zehatuta ezin burutik endu hori ezin kendu, horrek eta geho gainetik guatu hazi erabat pilotaka da, ederra Zabaletarena, ongi moldatu da ezkerre Zaldutxu Ataundarra zazpitik, gora, barruan, barruan, kosta! Ni guzten nien ezkerpa eta nizango zala. Hala ematen zuen, baina balekoa izan dela adierazi dute epaileek, eta hor Hirujo geraman ezin, epaileari begirada bat egin di hor joanek. Txapa gotxik ez du atera. Ni guzte ona izan dela, leustetan, geho, Ezker horman garbi. Eta aurrekoan ere, ni guzte baietz. Uste palekoa izan dela. Ja. Bai, palekoa izan da. Horrela dirudi. Eta gero txokoan erarki utzi du Pablo. Lau eta bost! Erdiko sakea, naita, baina zerantzuna. Hor, bizpeiru partidatan ibilitzen, Zabaleta erdiko sake horietan kontiantzari gabe, baina... Orduan ere esan genuen, zela normala, gerria, ainondi sartzen dion pilotariak. Horrelako sakeekin arazoa gizatea, hor berriz ere Hirujo, berandu gurutzatu da, berandu eta gaizki. Pablo, erdira, atzera joanek. Zabaleta. Txokoan Pablo, geraman joanek, eta... Gara, mine! Eta gainera horkatia bihorritu. Mine, gainea! Ez ba. Mine hundi gainea, Ez ba, hause ez ba. Tendon de Aquiles. Ez dakit, taragietenak, edo... Besterik gabe bihurritu arinen bat balitz, nahia onuke, baina hor Pablok epaileari begiratu dio. Bai. Bigarrenean izan dela adieraziz edo, eta ez dakit horrek berak ez ote duen pixka bat koordinazioa galtzera eraman. Ba, eta ne ustetan horrek ez diko baina alperri de, baina alenego boten jaso dit eta hoi... Niri ala iruditu zait, niri lehenbizikoan iruditu zait. Bai. Baina erreklamatu behar bada ere, lehen da bizi... Bai, hor epailei behidatu ziok. Lehen da bizi pilota eraman egin behar da. Eta tantoa bukatu. Finalik etzeok. Ez ote dago. Ez ote dago. Dijoan bezala ez da pentsature. Horixe bakarri behar genuke. Ez zagalagorik esan, Josean. Ez zeo, ikusita, seguro ez. Meiku hoenak... Horixe bakarri behar genuke. Meiku hoenak ez dizendatuko momentu, netzatak iruditzen. Ea errapikapena eskaintzeko modurik dituen lankideok, horixe bakarrik beharko genuke. Pena ikaragarria litzateke hasteko Pablorentzat. Hemen, hauixe zaldek. Eta, gero... Hor. Ez du ematen hain beste bihurritu duenik.
aurrera gaizki jarri duela, bai. Bai, aurrera bihurri dutendik eta hor ez dakit bi alditan ematen du, ez? Ba, bitan bezala. Lehen da bizikoan ez du ongi jarri. Hor barrurantz okertzen du eta bigarrenean beldurrez jartzen du lurrean. Baina nik uste aurrekoan, ez erori den horretan, aurrekoan jarri duela gaizki eta barrurantz okertzen duela. Ez du larria ematen hor ikusita, asko bihurritu duenik ez du ematen, baina Pabloren keinuak oso oso nabarmenak izan dira. Hainbeste, 3000 lagun hemen, milaka eta milaka asko telebistaren bitartez munduaren mila bazterretatik begira. Eta Pablo, 15 urteren buruan, binakako finalean sartu, Bizkaia pilotalekuan gainera, Bizkaiko hiriburuan, eta hanka bat airean duela eraman behar izan dute hor bi medikuek. Hor aurretik egin du bihurtze, baina lurren jartzen duen urdu kontuatzeko mine ikaragarri eta urdun eroitzen da irudia gor mansotuta. Hor egin du eta hor jartzen duen ez dit behar bezala apoiatzen, ez dakit bitan edo irutan ez ote den izan, eh? Beno, etenalditxo bat egingo dugu iragarkientzat eta nahiago nuke bueltan berri onak emateko moduan bagina. Arratsaldeko 7ak 3 minutu gutxi eta denak aldageletako aterantz begira. Pablo Berasaluzen ezker orkatila horrek zerrote duen jakin nahirik eta Josanek berriz ere horixe dio. Josan, nik uste duk bihurritu baino gehiote un irutitzatak, hor aurrena bihurritu antzeko bat ditendik, baino gehiago saiatzenen behe gainen apoiatzen urduan lurre eroitzen dek, eta nahi irutitzatak bihurritu baino gehiote un. Akilesen tendoia aipatu Josean, korpazur da, ez dakit ba, ez dakit. Hau, lehen da bizikoan eramana izan da garbi, eta hor Pablok begira zer egiten duen. Eta hor denbora pixka bat galtzen du lehen da bizi. Baina, nik uste, ea. Hori, hor, bihurritu hor egiten du. Bihurritu hor egiten du, eta ia, bigarrengo aldiz jartzera doanean, orduan ikusten du, ezin duela lurrean oinik zangorik tinkatu. Eta Albitxu aldageletara doa, berri honen bila. Pero hiru jokoak eta Zabaletak hemen jarraitzen dute. Beraz, hauek ere han izan dira eta ez diete esan partida bertan bera geratu denik. Itzultzekotan ere ze baldintzatan itzuliko litzateken, itzuli beharko lukeen, jakin ikusi beharko genuke noski. Bertan bera geratuko da finala, Xabier. Bai, eh? Bai. Bai. Akilesak otendoia utzi egin omen du. Itxura batean, eh? Josanek hori da berria. Bertan gelditu dela bibitako finala. Gizara joa, ez suerte txarra. Ea, produzio laguntzailea hemen datorkigu berriekin. Beno, ba horixe baieztatu beharrean gara. Finala bertan bera geratu da. Pablo Berasaluze ez dago kantxaratzeko moduan. Eta alaxe da, hor pazur da, hautsia du, Akilesen tendoia hautsia du Pablo Berasaluzek, ez dago jokatzen jarraitzeko moduan. Pena ikaragarria lendabizi Pablorentzat, gero Pablorentzat jarraitzaile guztientzat, eta gero final laundia ikusteko ilusio zeuden geunden milaka eta milaka pilotazaleontzat. Baina, zoriaren kontra ezer gutxi egin liteke. Partida hasi berria zen, oraindik laurdena besterik ez dute jokatu, eta Xala berriz ere kantxara irten araziko dute, takoak kenduak izango zituela pentsatzen duen egon ezkero, agian ez dakit. Xala kantxaratuko da eta Xalak jokatuko du Albitxurekin, Irujo eta Zabaletaren aurka. Eta hemen txistu batu badira, baina nik horiei galdetuko nieke. Eta zuen irtenbidea zein da, edo zeren kexu zarete, zer egin behar da. Zoriaren kontra ez dago zer egiterik, ez dago zer eginik, zer egin behar da.
2013ko txapeldunak Irujo eta Zabaleta. Finalik bukatu gabe, beste askotan izan dira bukatu gabeko finalak. Eta beste hainbat finalak izan gabe, beste hainbat partida erabakigarri geratu izan dira 22 gabe. Suerteak ere lan egiten du, suerteak ere epai zorrotzak ematen ditu eta oraingo honetan halaxe gertatu da. Eta pena ikaragarria. Zer egingo dugu ba? Bai, atzeletako final guztiz izateko ikaragarri, baino aurtengo honen batzkin aparteko zeak giro aparta eta bi atzelaria jokatzen ari ziren bezala ari izanik, nik uste osagai guztia zutela final ona izateko eta frontoko giroa bi pelota berri aurtengo finaleen gaztek eta berrik gaina herri hoitan bai ezata honen da ez etxarrenen ez dakit baina izan maila hortako pelotarik finali jokatu nik behintzat edola goi mailakoik eta geho Pablito hemen etxeen ikuskizun ikeragarrie eta finala gantzea baino gain dio okerragoak hola bukatzea, lesionatu da bukatzea, dena kirolari guztintzat gaina, denantzat. Koldo Zabalak mezu bat bidali digu eta ez da zentzuri gabeko mezua. Dio, guk pala afizionatu munduan beti eramaten dugu suplentea finaletara. Orain zer gertaliteke, 3000 lagun partidari gabe utzi? Bueno, lehen da bizi partidari gabe ez, Xalak jokatuko duelako. Finali gabe, bai, biztan denez. Ordezkoak ekarri litezke. Lehen aipatu izan dugu. Lehen ere aipatu izan dugu. Baina ala eta guztiz honek bestela ere erremediorik etzeukan. Lehen ere, laugarren aurrelaria ikusi izan dugu, bai enpresa batean. Eta bai bestean, lehen iruetatik urruti xamarrekoa dela, mailaz. Eta hemen, laugarrenak ez. Boskarrenak, jokatu beharko luke, enpresak boskarren iristen dionak. Lehen parte hartutako ez dugu jokatzeik. Lehen parte hartutakoek ezin dute jokatu, beraz Arretxek, beraz Bengoetxeak eta Aimarrek ezin dute noski jokatu. Eta hortik aurrera zulo handia geratzen da, eta zaila litzateke. Lehen dirua doblea maldimazegoen Irujo eta Zabaletaren kontra, ba pentsa urrengo ordezkoarekin nola legoke. Beraz alde horretatik, Koldo, zu diozuna, ez da zentzuri gabeko mezua, ez da zentzuri gabeko iritzia eta juzkua, baina praktikara eramateko ba oso bideragarria ere ez. Eta Pabloren eskalaguna ba ikusten duzu gaixoa ze aurpegitxorekin geratu den eta inguru zabal oso osoa dena ikaragarria da urteko partidarik handienetakoa. Buruzburuko finala jarriko nukenik honen gainetik. Ba, historiaz eta baina bestela eta askorentzat urteko garrantzitsuena. Xavier eta asko min hartutakoak eta horien artean Alexis Apraiz. Alexis oraindik ez dakigu zer duen ziur, baina lesio txarraren itxura du. Bai, zebra igual, ez da? Esan dute pilpuskatu edo sentiatu bat hartu dela, bueno, pena. Partidu nietzat oso ona ari zen. Eta ez bakarrik bera, Lauro, que Kriston maia ematen aizia. Eta, bueno, pena da horrela ze bukatzea, bueno, hola bukatu da, eta ez dago bulta nahi. Eta gero gainera lagun bat. Bai, horaitze, jungo nahi zikustea ez daukan. Espero eta gauza oso larria izatea, da, ber, ba, animoak emon, da, aurrea segitzea, ez dago beste. Eman animoa gure partitik. Bai, venga, denak triste eta txapeldunek ere behar besteko pozik ez noski. Ez, oita iristela una partidu bat inda irabazteken beste gozatu txapela eurentzat, garriago txapeldetako bikoterik onena hause izan dela, hori barkatu Xabier, barkatu Josean, baina finala bukatu gabe. Bai, badator, Pablo, kantxara dator. Kantxaren erdira dator Pablo. Tira, dator, jende agurtzera. Datorrez, Dakarte, erdira ere ez. Ertzonetara eta Pablo eskerrak ere izan dizkio. Eskerrak ere dizkio jendeari Pablo. Irujo Pabloren ganadoa. Albitzu eta Zabaleta ere bai. Eta Jon Ander berriz kantxara. Cuando oído a lo que le pasaba a
Ah, había dicho que sabía Ruto, yo sabía eso, te queda la cara de tonto y nada, y esto es pues las cosas malas que tiene el deporte, ¿no? Ganar está bien, perder pues mira, te fastidia un poco, pero Pablito con esto pues, si es lo que dicen que es el tendón de Aquiles me parece, y roto, pues tendrá 4 o 5 meses, se va a perder el verano, no va a ser una pena para todos. Sin embargo, la final ha empezado bien, quiero decir que los cuatro habéis entrado en el partido, había un cierto punto de nerviosismo, pero la final tenía buenas hechuras. No estábamos igualos en el marcador, yo en ese momento ya me había soltado, ya los nervios ya no los sentía, estaba empezando a disfrutar. Bueno, así es esto, ¿no? Pues nada, esto pues, al final pues, nos tenemos que quedar, viéndole a Pablito, pues que aparte de eso, pues tenemos que quedar contentos por... No por el partido de hoy, sino por el campeonato que hemos hecho, ¿no? Habéis sido la mejor pareja de este campeonato, creo yo, pese a lo que ha sufrido en la final. Perdona. Pese a la final, habéis sido, creo yo, la mejor pareja de este campeonato. No sé si la mejor o no, pero la más regular sí, ¿no? Y no soy la pareja que más partidos hemos ganado. No siempre gana esa pareja, pero mira, yo creo que quitamos el partido de hoy aparte y contentos con el partido, con el campeonato. En general, sí. Nada, a darle ánimos a Pablo, que es en estos momentos lo más importante. Sí, nada, se recupere cuanto antes y a ver si pasa el Mateo, pues volvemos en... ¿Fracaso? Ba, amaz azpitik, finala kontatu gabe, amaz azpitik amairu irabazi dituzte. Hiru joketa zabaletak eta finalarekin amaz hortzitik amalau. Eta hor txeuzue, bera saluze, bigarrena. Bi makuluren gainean. Kantxaren erdira doa, txapeldun ordeari dagokion kopa hartuko du. Txalo Zaparra da, galanta entzunez. Entzun. Sari, la trofeo araketa egin atxiko gara, eta lau egin duzen betetxeko, daukau goberazia, Itziarre Baltza, Eusko Jaurlaritzaren kultura sailburu ordea izango da alde batetik eta bestetik Josune Arizkundo Bizkaiko Foru Aldundiko kultura diputatua. Esku zarta galantak entzungo dituzte txapeldun ordek, Pablo Berasaluzek eta Jon Ander Albitxu, ez dakit podiumaren koska horretara igotzeko moduan ere izango den Pablo. Eta txapeldunak, Juan Martínez de Irujo eta Jose Javier Zabaleta. Negarraldi bat eginda gero kantxaren erdian Pablo. Serio, triste, barrua xeatua, txikituta duela. Aitzipinaren mezua, ez daitezela kexatu. Behar bada Arriaranek min hartu ez balu, Garziari inogetzuen txapelura irabaziko. Baina gaur bizkaitar batek hortzuen txapela irabazteko aukera izakigu gauzatuko ote zuen eta aukera hori gabe geratu dira. Baina inori ezin kargu hartu koriari izan ezik. Kori gaiztoari. Koparik handiena eskuan dute jada Irujok eta Zabaletak. Eta txapela txapeldunei.
2013 urteko binakako txapeldunak Juan Martínez de Irujo eta Jose Javier Zabaleta. Laugarren txapela Iberoarraren zat, lehen bizikoa noski Zabaletaren zat, etxarrendarraren zat. Eta ez dakit orain saiatu gara Pablorekin hitz egiten, baina ez ez esan dugu buruarekin. Ordoa, bimakuluren gainean ibiltzeko iturarik ez du, baina zoritxarrez ikasteko denbora izango du. Ea Albitxu harrapatzeko moduri dugu. Bertan dut, eta berehala izango dugu nirekin. Hementxe, Xavier, zorionak, txapela buruan duzulako. Bai, mi esker. Zer pena, kirolari batek mina hartzea beti da pena. Final batean hartzeak, ia pena hundiagoan baten duz. Bai, ez pena ez, nola iragatu gaur moduan, baina bueno. Paulito ni ustu mina zuin dela, eta ber, bai, azkar ungi jartzen den, ez? Bestela ederki ari zinatema partiduan. Eh? Ederki partidu ongo hasi duzuela. Bai, nik uste lauak oso ongi hasi garela, eta atzean Albizu bi pelota faiatu ditu, ni bat, eta era horrean ere aurrelariak ere oso ongi hasi dira, eh? Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Jonander Albizu, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Tira, lastima. Bai, pena ez. Final bat aia eta basei Jon Pablok, bai, hankan bi urritxo bintzaten doi, abintzet, bai, nahiko aberi egin du, eta bueno. Pena da hola bukatzen, baina, bai, seitu gara eta ber, bazkar eguberatzen den. Asko lagundu dizu txapelketa honetan, tira aurrera egiten, eta gero zer da eta finalean berari, bueno, txarrena tokatu. Bai, azkenen txapelketa gora junda biontzako, bat ez psikologikoak, baina, bueno, asko lagundu dit, asko animo dit, kantxan egoten bai partidutan eta bai kanpon, eta, bueno, bain penea da bola bukatzea, lesio horrekin, baina, bueno, aber, azkar eguberatzen da, zati, kantxatan ikustet bere beharra dula. Bai, eta dena den zuen animoa eta laguntzare beharko du, kantxara itzulteko zugazia zara, eta txapelasko lortzeko eta irabazteko oraindik aukera ere bai. Arena okerragoa da, baina tira, pasaditu okerragoak, Pablok, latzak pasaditu eta aurre egingo du ziur. Bai, oi, momentu oso txarretatik pasau da, baina beha fizikoz oso ondotzen, pena da ula bukatzea, baina no, haindik irurtako kontratagoak eta ber, azkar eguberatzen den bere maila hartzen duen behize eta batzat diez urren urtean biok behizen benean. Aber, ala den, eskerrik asko joan der. Bale, zoe. Zergatik ez, datorren urtean berriz biak elkarrekin hemen. Zergatik ez, alaxe da. Altxaburua, joan der, eta batez ere altxaburua Pablo Berasaluze. Suertea orain honetan kontra izan du, baina behar bada ondoren emango dizkio egun are handiagoak itxaropentsu izan beharra dago. Gaur lehiak eta horri izan da, eta gure iPad bi dotore hori arrasatera joan da, Borja Ribadaren zat izango da, zorionak Borja. Atzo, Josean labur, bigarren mailako finala, promozioko finala, Errioxarrek irabazi eta Errioxarrek galdu irabazleak, Gorka eta Cecilio, eta laukotean onena, zalantzari gabe, Gorka, ezkaraiko aurrelaria. Bai, betorkizure bat zeok Errioxan da, onaek, atzo lauek alazilako, eta bai, txapelketan diferentzi markatu juna benetan Cecilio izan den, baina atzo Gorka partidua hundi jokatu zuen da atzenen ondo ateazin finala, gehiago izan dituen eta atzenen aurreneko parten ez zuen olako alde gizan, baina bukaerako alde dixentea eta ondo jokatuta nagus izan dituen. Beno, ba, atzoko eta gaurko galtzailei animoak eta irabazlei Gorka eta Ceciliori eta Irujo eta Zabaletari zorionak. Besterik ez pilota zaleok, ostiralean buruzburuko txapelketa nagusiaren lehen partidarekin izango gaituzue ohiko orduan, gaueko 10:00 aurrera. Eskerrik asko, izan ongi.